jo du, aukera txoren bat ikusi du, urbildu dira, ea orain maniobra garaian. Hortxe dira, Orbañanozen gizonak. Hartu du arraun txikia Orbañanoz berak. Oraintxe, 10:24. Ea orain ze gertatzen den hirugarren kaletik doan Donostiarekin. 2 segundo gehiago ziabogan Astillerok, Pedreñak 7 gehiago. Hortxe ari da hurbiltzen orain Donostiarrak 19 segundoko atzerapenarekin. 10:24 beraz Hondarribirentzat. Eta maniobra ostean 2 segundoko tarte adirazten digu GPS-ak Hondarribik Astillerori orain bat. Eta bien artean badago estropada Aitor Balda. Bai, nik uste Hondarrabilak ere pixka zabalentxan sartu behar izan du. Donostiarrak distantzi batian zetorren beraiekin topatzeko aukera bazula, eta nik uste iriki jatea dula, eta nik uste bentaja pixka tortan galdu dula. Buelta egitakoan iriki ja sartu behar izan du estua atatzeko. Bestela Donostiakin diferentzia hortan zaudenean ikutzeko aukera dakazu, eta nik uste pixkat denbora horretan galdu dula, Hondarrabilak. Bueno, golpeak ikusten duzue gure katamaraneko kamera nola mugitzen den, eta hor momentu zeusten Hondarribi aurretik 2 segundo Astillerori, Pedreña 10-era, Donostia 20-ra, eta estropada dago bien artean. Hemen trebetasuna dena erakutsi beharko da, indarra ere bai, olatuarekin orain Hondarribia, ikusi duzue, segundutxo 2 orain 3, tartea hor zabaldu dute, orain errepikatuta, ziaboga, Hondarribiaren maniobra hor, baina gero noski patroiak Orbañanoz aurrekoak ere ikusi behar izan dute hor Donostia eta azkar zuzendu ontziaren norabidea Jose Luis Erkizia. Orain ala ere hortxe datoz 2 segunduko errentarekin Hondarribi aurretik. Pedreña branka zesta ibili eta poparian ere ez, Baserri. Ez, eta pixka bat hori ziabogan irter hori Hondarrabiak gertatu zaio inok nahi ez duen hortan, ontzi bat ateratzen bestea sartzen, eta sartzen den ontziak zabaletik hartu berdu, eta Hondarrabiari inazi diote pixka bat estuago ateazi nahi hori, beharra hori, eta horre segundo bat edo bi galdutu, eta horren ondorioz ikusten da, horre Astillero hurbildu egin zaio, eta orain segundo baten aldeakin olatu berean jongo dira, eta non eta batek bestea baino hobeago ez du hartzen, eta olatu bat bin diferentzia atera, nik uste dute hor ikusiko ditugula lehian bi ontziak denbora berdinan, eta Pedreñan lana nik uste dute badoala, eta hori horekin zeukan diferentzi ale hori, nik uste dute hori alde mesede dela. Momentu honak saltzamen diren gizonentzat, Astillerok orain aurre hartu dio Hondarribiri. Orain olatua behar bada Hondarribiarentzat izan daiteke, hortxe olatua aprobetxatzeko baita aukera ederra Urdinek. Hortxe dago burruka bien artean, Astillero Hondarribi, Hondarribi Astillero, Pedreña Urruti 14, eta Donostiarrak 25 segunduko atzerapenarekin dira. Pentsa ezazue, aurreko jardunaldian, Astillerok ia 2 segunduko errenta lortu zuela Hondarribiren aurretik. Beraz hori ere hor dago, bien artean. Buruka gogorra dijoa, Oso gogorra. Bai, Pedreña argi dago sailkapenean 7. postura joango dela. Bai, nik uste Pedreña xiratikan estropada txarra egin dula, irteran pixka gelditu egin da, eta galtzen dezunean mutur hori, azkenean ordaintzen dezu, eta ja atzean ikusi da, eta nik uste hor arakatamaran abilen artean. Sartu behar epailea nahi eta nahi ez, estropada eremuaren erdikalde horretan dirabiak, eta mugitu beharrean zalantzari gabe Astillero izango da, badakite haiek, lehen kalea dute, eta abisu garbia epaileek Garmari, Astilleroko patroiari, baina hone badaki zertan ari den, Aito? Bai, baki zertan ari den, baina momentu horiek beti izaten dira tripulazioantzako esperientzia oso garrantzitsua izaten da, zeren juezak Astemarin bada alde batea eta bestea botia bastante desentatzen duiten da, eta hori ikusten da, berriro sartu beharko dula, zeren
nik uste Hondarribia ez dira utziko Astilleroi erdialdera etortzen, ez? Eta oain bentaja ikusten du 3 segundate dola, eta Astillero bere rumbo hori ratifikatu behar izan du, eta ja 4 segundo galdu du. Nahiko alanekin orain Astillero. Baserri errenta hartzen ari da Hondarribia. Bai, momentu esanguratsu izan daiteke hau, pixka bat Astillero lehenengo kale horretatik aldeini nahi izan du, baina Hondarribia horrek jakitu zen, eta naiz eta Hondarribiak 3., 4. kalea joteko aukera izan ba Donostiarra eta Pedreña atzetik datoztelakoz, ez du aukera hori egin besteari ere ez emateko, lehenengo kalean zian eusteko Astillero hori, eta horre hurbiltasun momentu horretan uretako epaileak horre baborrea biali du Astillero, eta horre pixka bate Aitorrek esan du bezala, horre desoreka ontzian barruan jendea gurduritasuna, eta momentu hori da pixka bat aprobetxatu dunak Hondarribiak bere norabide horretan zuzen mantendu dulakoz, eta olatu bat edo bi aurre hartzea da gakoa, baina Pedreña barkatu Astillerok eutsi egiten dio, eta leia oso estua da, eta pilpilian daude gehien bate bi taldeoen artean, Astillero, Hondarribia, Astillero. 3. kalera mugitu dira. Eta esan bilek. Astillero lehenetik ari zen, Hondarribi bigarrenetik, hortxe dago burruka bien artean. Eta parean orain, Aito? Bai, eta esan gaina, bilek kales kanpo daudela, Bakar, lehen momentu batean ematen zen Astillerok bere lehenengo kaleran bilatzen izan da, baina oain bilek kales kanpo daude, osea, hor, inorrek ez du arrazoiek, eza nola moldatzen den hortan, Hondarribik segundutxo bat Astillerori, parean dira, ikaragarria izango da, bukaera, azken txampan baina barruan erabakiko da, bien arteko burruka. Astillero orain aurretik, behar bada hemendik aurrera, indarrak agertu behar dira, batioak, eta hor ikusiko dugu bien arteko lehia hau, nork irabazten duen, Pedreña 18 segundora oso urruti, Donostiarrak 35 segundora, Astillero, Hondarribi, Astillero, antxe datoz biak, Santa Clara Guardiaren paretik, parean biak, Garma eta Amunarriz, dena eskatzen. Bai, Astillero 51 paladan eta Hondarribia 38an. Ni uste bilek ere ritmotik kanpo, nor baino nor gehiago eta aurrea zeinek hartu besteari, Astillero, Hondarribi, Astillero, hor da burruka. Parean biak. Lehen jardunaldian Astillerok ia 2 segundu sartu zizkion Hondarribiri. Eta gaur, asma ezazue, ikusentzule ze gertatuko den bien artean. Kontsolazio txandan gara, Donostiako 115. banderaren 2. jardunaldian. Oso polita doa lehia, Astillero, Hondarribi, Astillerok 2-3 segundo dato gurutzatua dauzkagu pantailetan, eta alde batean ikusten da orain oreka Hondarribi Astillero, parean ditugu biak, eta olatu bat hartzea, ongi aprobetxatzea nahikoa izan daiteke. Astillero, Hondarribi, Astillero, Hondarribiren branka, aurretik ote datorren, hori aztertu behar da. Astillero, Hondarribi, Astillero, Pedreña 17, Donostia 28. Dena ematen arraunlariak, eguraldia geroz eta hobeagoa, horrezko txandan aritu beharrekoak ez dira larrituko. Goian duzue, GPS-ak markatzen duena, baina irudia da, eta helmugan ikusiko dugu erreferentzi garbia. Hondarribi, Astillero, Hondarribi. Nik uste Hondarribia aurretik handikoa da, Aurretik dator, bai. GPS-aren datua, behar bada gurutzatuta dago, parean ditugu biak. Hondarribi 52 paladan eta Astillero 53an, hau badirudi irterako txampa dela, Segundo bat. Ikaragarria da bien arteko lehia, horrela egin dute estropada osoa. Hondarribi tosta pare bat aurretik, Hondarribi pitin bat aurreraturik, ikaragarria bien arteko burruka. Hondarribi aurretik.
Hogei minutu pasa, ia 11 bateko errentarekin. Bai orain, 20-0 bat eta 80 astillero. Bideo finishak erabakiko du zelkapen nagusiari begira. Biena artetik zein den aurretik. Hemen dator orain Pedreña. Bai, Pedreñaren zat, 16 segunduko atzerapenarekin. Orain txamaitu dute Donostiarrek, 43 segunduko atzerapenarekin, beraz,